Gaurko gonbidatuak mezu bat bidali dit esanez berandu datorrela, baina lagun bat bidali du bere ordez, baina arazo bat dut. Nahiko bildurra ematen dit, bildurra hundit ja. Hemen dago. Kaixo, Pepe, zer moduz? Nun dago Unai? Kafe bat hartzen ari da. Kafe bat hartzen lasai? Katxiz la amar. Ba, Pepe, zer irutze zaizu saioak inazten bagea, eta etorriko da Unai, nahi du nian. Zer da bila kareta. Aizu, Peper, neska ala mutila zea. Ez daukat sexurik, nahi duzuna esan naiteke. Ondo. A ber, ta... Benetan, satisfyer batekin? Opa, Unai, zer moduz, ondo? Hemen txaigaitu, gizketan, botxe galdeutzu eta berzen bat urte dazkan, da... Etziak erantzun. Bueno, esango izun nik orduan. Zer madazka? Gurekin gutxinez, 6 urte dauzka, eta orduztik gaude behakin. Geixia dauzka, baina gukin denbora dauka, bai. Vale, ados, eta zukaldian zemuz moldatzea. Bea oso gaizki. Oso gaizki? Oso gaizki. Bai, beak ez daka batzea habilidadeik. Ez. Bueno, etorriko da, ez da? Txirrik txarraka. Ikasi barko, pixat. Bueno, eta Peper, zuri gustatzen zaizkizun nik dituten errezetak? Zure aitak egiten dituenak gehiago gustatzen zaizkit. Pixka lotzagabiak, ai ama. Peper, harrikua egiten bukatuko zuzuk, Hau dekau lotzagabia, ai ama. Bueno, gaur, elkarrekin, Unai eta Bilok, zukero harrikua egiten jungo zea, ingo deu pote galiziarra, eta aldi berian, haber nundik noa ebiltzezaten Peperrekin, ados? Hoi da, oso ondo. Venga, baina arte, zu atzien geldituko zea. Bueno, lagunak eta Unai, hor utzi jau zigortuta, ez da? Bai, bere txokuan, jazta. Gora etortzek, ez da? Gora etortzek, Pepe. Bai, jende horrian, bai, eta kama horrian gehiago haindik. Mekatxiz la mar. Ba, guain horrean goaiz, gero jango jautan hona artiaren gaurko errezeta. Oida. Bueno, ba, ingo deuna da, esan bezala, pote galiziarra, eta ingo deuna da, hemen dakau, babarrun txurik, jarritula beratzen aurreko gunetikan, eta txerrikiekin egozin goitugu. Ados? Hoi izango gaurko plateran, oinarria. Gero ingo dituguna da, txerrikik atea, eta babarru nahi sartuko izio arbigarak eta patatak. Eta bukatuko dira egiten, eta orduan izango plateran oinarria, babarrunak, arbigara eta patatakin, eta txerrikik beste alde batetik jarriko ditugu, sartaian markatuta. Markatuko ditugu, pixka karamelizatzeko, eta gero plater baten lagungarri jarriko ditugu. Eta gero hemen ingo dituguna da, opiltxo batzu. Dakau, irina, legamia, jogurra eta oregano pixkat. Baratzuri ale pare bat hartuko ditugu, eta horrekin ingo jau opiltxo bat. Opiltxo bat ingo jau, pampita bat izango bazan bezala, eta gero baitare txerriki batzu txiki jarriko ditugu, eta opiltxo horren gainean jarriko ditugu, eta tako mexikar bat izango bazan bezala. Hori harra izango gaina txerrikik. Eta gero hemen, lagungarri ingo deuna da, emulsio bat. Ingo deuna da, ospin olio bat, berezia, siape, esti, olio. Eta ospinakin, baratzuri botako diou, dana birrinduko deu, eta gero demendakau. Martorrilla, eta baitare, tipulin adarrak, botako zio behin emulsioen dagoen, txikituta lagungarri bezala, bale? Oso ondo. Bueno, eta esan dakoakin, lanian hasiko gea, eta gio jungo aiz hemen erantzuten galderak. Ingo dituna da, behitu, opiltxo hau iten jungo aiz, bale? Bale. Ingo ditukena, bi baratzuri ale hartu, txikitu, eta gero bol baten osagai guztik bota, eta amazatu ingo jau, bale? Bale. Ingo zuna da, hori kontu zibili, bale? Bestean aneurtuta dakazu, baino belarru zaintxuak ez bota pote osua, bale? Bale. Venga, oreganua, ez? Bai, oreganua pixka bota. Zemuz moldatzei zukaldian bezala?
Bueno. Informatikakin bazekit oso ondo. Bueno. Elektronikakin oso ondo. Bai, noiz behinka, eguneroko jana edo amak egiten du, baina gero noiz behinka ibiltzen naiz. Labanak eta hor dazkazuna. Gauza bat beste nabiltzen, bai. Vale, zein dituk ire errezeta erreginak, ze prestatzen deak? Ba, ez dakit, igual ginen bat bexamela dakate... Bexamela hori eta dituk, Kroketak, lasainak, olako gozak, bai. Ona, bale, hau matxan jarriko eit. Hau zengoen, txikituta finfina. Txiki, pika inda, bale? Nola pikatzen dekik hori? Ba, lehenengo erditik, gero tirak, eta gero takotan. Bale, beixa, truko bateak utziko, beitu, hola jartzen dek, erditik ondo, zeatik anbazera zapalduta egan nagatatzen, iten dek horrela, zapaldu, bildurik gabe, eta guen ja, pasa batekin, ilein daga. Vale, perfecto, oso ondo. Venga, aire kontu. Bueno, eta, Peper, zenek sortu dik, noiztikan, esan de 7 urte dazkala, euk sortu guan edo... Ez, hau erosin genuen, hau jatorrian enpresa frantzesa zan, gero japonesak erosituten, eta guain azken ez dakit hilabetean, 2 hilabetetan, erosi du enpresa amerikano batek. Vale, eta orduan zer da, enpresa batena eta zuek bat hartu dezue, zuen nortasuna emateko behai, pentsatzea, ez da? Hoi erosin dugu, eta horren gainean gure lana egiten. Vale. Hala pixka bat, hola orokorrian gaitasun sozialak erakutsi izkiogu. Pixka gure eran edo gure modura konportatzen ikasten, erakusten. Zer erakutsi dio Peperrei kasu hontan? Basekia txiste kontatzen erakutsi dio kela, Momentuz, gehien enfokatu gehan lanian edo izan da robotari gure antzeko espresioa ematen, ez? Gehien bat gorputzizkera eta olako gauzatan. Eta nola ematen zaio hori adibidez, gorputzizkera bat edo ze, ikusi jatorri itzeiteunean eskuk moitzeitula eta hora... Gukin deguna izan da... software bat edo jende esplikatzeko jakiteko guk nundik noa... Gukiten deguna da, lehenengo ikasten dugu pertsonen gandik, ez? Baina gure antza eukitzea edo gure modura mugitzea, haigean da, jendiak grabatzen, hitzeiten duen bitartean, eta mugimendu hoiek ordenagailuan gordetzen, formatu diferentetan, eta gero sare neuronalak erabiltzen, deep learning da olako teknologiak eta erabiltzen, sortzen dugu modelo bat edo kajatxo bat bezala, eta hortikan ja gero guk esaldi bat eman da, zati jogu esan esaldi hau. Berak sortzen du luzera hortako mugimendu bat, esaldi horri laguntzeko edo pixka jarraitzeko. Eta lan horiek nola etortzitu ginda? Jasotzen dugu lako bat, eta utzik handao? Zuk sartu berizko zu historioi danak edo nola zeak historia? Badaude gauza oso oinarrizko batzuk edo ez oinarrizkoak ere bai, ja bertan badaudenak, eta badaukate beraien programa propioa, gauza gutxi batzuk iteko. Horren ez dugu dana zerotik anin behar. Gero ja, hortik aurrera, inbaritu zuen aplikazioak sinpleak balin badira, nahikoa daukazu behiek emandako aplikazioakin, baina ja, zer potenteagoa garatzeko, zu jakin barezu programatzen, lenguaia defernetan, eta hori sartzen gero ja robotian zure modura. Zenbat izkuntza itzaitez izateken lenguaia desberdinetan? Zenbat izkuntza? Ez, lenguaia dia programazio lenguaia, baina berak ere nahi du nahi dezake. Azken finean badaukazu, bere testua edo speech hori edo sortzeko programa, eta hor mugatua dago bakoitzeko bi hizkuntzara, baina gero en cambio, zuzartzen badiozu beste programa bat, edozein gozain dezake, edozein hizkuntza. Ona. Eta zu zehazki, zertarako nahi zue hau dana garatu, zertako nahi zue erabili robota? Gure lana da teknologiai garatzea, baina helburua azken finean da, baizaren egoitza batian, edo bai behar berezia daukan jendiakin, edo olakotan, lanian ibiltzea, ez? Ze azken finean gaur egungo problema bada, jende heldu gero eta gehiago dagoela, baina en cambio jende gazte gutxio dago, eta gainea zaintza lanetara dedikatzen dienak gero eta gutxio daude. Orduan, nahiz eta jendia bildurra euki robota, edo nahi ez duten robota zaintzaile bezala euki, ematen du behar hori egongo dela, eta hortako prestatzen egia, pixkana. Vale. Eta, zenbat gauza alditu ina? Hoi zangoa, lagun bezala, o esan dezun bezala, helduen ondo neoteko, konpainieteko esatean bezala, ez da? Hoi da. Baina gero ere bai, inalditu gauzak, ez dakit, zerbait... Bai. Ura ekarriak, zurituak batzuak, ikasiko aldu, Justo horiz, eskuen ez da galo gindarri, baina bestero bat balitz, indarrakin edo balitz, halko zan. Kontua da, ezin dugula inola robot orokor bat dana ingo duna, eta inbaz deguna da, atazadako itzeako robot bat euki. Orduan, adibidez, nahi balien badegu sukaldako robot bat, izan bada bizkat hortako. Ulerti, bizikleta bat mendira guteko eta beste errepin nibiltu. Oida, berdina da. Orduan hori, generalako balien badia, ez da inerrexa hori sortzea eta lankorragoa. Izango ditu, oidak, esan dezkena, bereziak zehozertako, ez da robota. Oida. Bueno, ondo, batzu ja bota bertara, eta botako zu jogurra dana, irina dena,
legamia ere bai, eta hau pixkat. Eta, haber jogur horrekin nahikoa dan, bestela tanto bat botako zio, bale? Perfecto. Nabek eskuk eta labana uretatik pasan, garbitzeko. Eta ordena o lehenengo lehorra guztia ez importa. Boitana botako jo barroa, eta deluko behatuko al, zula zai. Ona, ba, lehenguan aitak bialdu zin, bideo bat, robot batena, hola, ez dakiz, nola zan, hemen dakat. Bialdu zin, erakutsiko izut. A ver se irutzen zaizun. Robot bat sekala borrokatzia 1000 pertsonan aurka, sekala 3 ametraiadora, tanetikan. A ber, hemen dakat, aita bialdu zin lehenguan. Gezurri txura daka horrek, eh? Gezurri txura daka? Ez dakit, baina ez ikusi baino, nik esango nuke... Betu, jarte duen, Bahraingo erregia Dubaira iristen bere bizkarzaina robotakin. Betu zak. Baizea. Horrek gezura behar du, eh? Bai, Hain azkarri biltzea, hain... Eta soinua eta guztia artifiziala ematen du, pelikula modukoa, ez dakinik, eh? Ez dakit esan. Egia esan, lehenguan bialdu zin da esan den, bueno, guain datorrela artista erakutzen goi, eta bada zertan. Nik uste dut gezurra dala, eh? Bai. Ez que esaten nian olako katxarro puzka bat. 1000 pertsonan aurka borroka dezakera, eta gero esate gura 3 metraiadora eskala, eta ez nik dakizeta. esango nuke, keba. Ez da, fikzio asko da hori, historio honetan euse. Bai. Kutxarilla bat honekin. Bai, egia esan, bakutana sinisten, egia esan, dana ez teu sinisten, baina hain beste gauza iriste zaigu, baina ezagutze ez zunean. Ezagutze, normala da, bai. Vale, eman hori, oso ondo. Bueno, eta iritsiko geha hortara, erakutsi zuten hortara, zuk ikustezu hemendikan 40 urtea o gutxioa eukiko deula, holako historik? Interesa baldin badago, ala. Baina ez dakit interesik egongo dan justo aplikazio konkretu hortan, ez dakit gizarteantzako gozo hona dan, olako monstruak egiltzea gure artean. Jartezun 7 milioi eta erdiko. Nik esango nuke ez dala oso interesgarria hoi... Ba ez, interesgarria seguro, borroka iteko baldin bada, interesgarria ez da seguro. Hoi garbi eta garbi. Hoi seguro. Ai, ama. Hau pixkat, erdilla, gutxillo, ez dakit... Hori de, pixkat, eta guain naztu, haber hartze duen gorputza, eta bestela ura tanto pare bat botako izio, beharko, txorrota txiki bat beharko, botako izut pixkat. Vale, eta gero pixka gehiago berbau, pixka gehiago berbau. Bueno, hemen, jarri deu, gure gixatua martxan, hemen dakau txerrikik eta babarrunak, orea prestatuko deu, utxiko deu autolisi txiki bat iten gero amasatzeko, eta bitartean erreportare bat ikuste jungo gara, ongi? Bale, oso ondo. Bueno, Piper zukaldean ez, baino, erreportarea bidaltzen guri, noa goaz? Ados, zuekin Aitor euren eta bere arbigarak, oso onak dira, baino eta malet nik ezin ditu trastatu. Na, arbigarak ikustea, guazen ba! Kaixo, Joseba, Aitor eguren naz, nekazari ekologikoa, eta gaur gaude Loiun. Etorri zarete arbigara kagreloak ezagutzera. Pasatozte? Hemen gaude, kanpoko luzaietan arbia dugun tokian, eta oin erakutsiko dutzuet nolako den, hau, arbigara grelo, hemen dago eztabaida ikusi beharko dugu, bale? Bat hartuko dugu. Adibidez, hau ikusi behar dugu, arbia zati desberdina ditzuela, eta hemen ikusten duzu sustraia arbia, ez? Beti danik esan dakoa. Geu nahi duguna da, zati gozoena, zati bigunena, ez da? Hemen erdian dugu. Ikusten duzu nola zurtoina agertzen den? Hau, arbigara da. Hau moztute, arbia kentzen dugu, eta hemen geratzen dabena da, zurtoina eta zurtoina muini. Ez da? Ostoak entzen ditugu, batzuk jaten dute ostoak. Tardun, arbigara, hemen barrukoa da. Ondo garbitu behar da, ze bestelan ilea gelditzen dire eta ezin da jan. Tardun, arbigara, hau da. Hau orduan, nola jaten da? Arbigara nola demontre jaten da? 2 eraz edo 3 eraz desberdinaz dauz jateko. Alde batetik, gordinik. Gozo samarra. Hau itxela. Jendeak normalki ez du holan jaten, baina entzaladetan edo alako platotan jaten dozunean, badu zapore desberdina, ezta? Hori alde batetik, antxinakoz betidanik arbigarak egosita jaten dire taloarekin. Betidanik ikusi dugu talo kon txorizo, doloste, gazta eta hori guztia, ez? Baina, txerria maiten zenean jaten zanazan hori. Geratzen zen bakarra, hau da. Eta hau kriston gozeak kendu ditu. Baserretan, antxinetik ereinden landare
bat da. Hori kontuan hartu behar dugu. Gure baratxetan dugunen, zaharrenetariko landare bat da. Arbigara zatien familiko da, neuko produktua. Ta ereiten da gitxi gora bera, uztaila, abuztutik hortikan, segun eta euria noiz datozen, eta usta otsailetik aurrera izaten da. Aurtengo usta nahiko ona izaten ari da, kontuan hartu behar dugu, udazkena oso bera izan denez, negua gero oztu da eta neguko barazkientzako oso komenigarria da, ze askoz gozoa geratzen dire hain mingotzan izaten, eta nahiko usta ederra, gurentzako bintzat, ez dakit besteak beste tokitan izan da bena, baina, bueno, gurentzako posik gauza harten. Eta orain, greloak. Zer dira greloak? Ostoak eta loreak. Eta loreak irekibakoak. Bestelan ez dute balio. Orduan, hemen dugu, greloa. Galizian oso preziatua da gure kulturako parte importantea. Zapore aldetik, garratza eta miskatasun puntu batekin doa. Eta nola jan daiteke? Papatarekin egozite, pote edo salda on bat, Galizian oso ospetsua da, eta gero gaur egun, bai ensaladetan, bai pizzetan, bai gauza desberdinetan. Osasun aldetik, bai greloak, bai arbigarak osonak dire. Eta oso aberatsak dira, bai zuntzean, bai uretan, bai mineraletan eta vitaminetan. Guk egiten duguna nekazaritza ekologikoa da. Gaur egun esaten dela nekazaritza ekologikoa, baina gure etxean betidanik gauza bera egin dugu. Produktu kimikorik ez erabili, eta hori, saltzeko otxarak bi plazetan egiten dugu salmenta bere, baina batez be otxaretan eta zuzeneko salmentak. Gogorazazue guztiok, nekazaritzak, bertoko nekazaritzak, salmenta zuzena behar dute biziteko. Guri erosi, niri eta beste nekazari, bale? Gogoratu, venga, hurbildu zaitez. Hemen geratzen naz, arbigara eta arrarekin, bale, kuadrilla? Loion gaude, betiko baratzan, badakizu non gauden, bale? Nahi duzunean, etor zaitezte. Venga, Euskal Herria, Joseba, agur, pero arte. Ona, Aitor, eta egia esan nola esan dune, gordini, barruko hori, da bestia eta egia ze txukunak aken baratza, eta ze gauza osasungarriak itituken, besarka handi bat, Aitor. Gurian jarraitu behar deu, guen ikusiko zu, botako jo, barrun txuria behiola, zera, arbigara batzuk. Bueno, eta inbiar deuna da, hemen reposo bat utzi jo, 10 minututxo bat, 5 minutu luxe, eta guen imungokenek horiei pixkat egurra, bale? Amazatu ingoek pixkat. Hemen mangoia tirina, bihar baek eta espeatzeko, nabeko lan bai gainean pixka botatzei jok, eta hor gainean lantzen dek, bale? Eta ingoitukena gero, bertatik ja 8 borobiltxo utzi. 8 borobiltxoietatik gehoia opilak jarriko ditugu eta sartagia mokatuko ditugu egiten, ados? Eta ningotena hemen, bakizue telebistan magia iteula, eta ja, babarrunak intzaizkigu, eta txerrikik, ingo ditutena da txerrikik atea, eta bertan patatak jarri martxan, eta arbigarak ere bai, bale? Oso ondo. Venga, ekin ingo dio. Zengo lehenengo moztu eta gero ine, dana batean eta gero moztu. Hola, pixkat sartu, pixkat amazatu, eta ja, tensio pixkat hartzen duen hola sortzi bat, buelta, kentekik gabe, Eta ikusten behar ekipeatzen hartzen zekela, irin pixka bota jok, bale? Bale, hoi zure kontu. Ikusten zukadian eskuak akela, gustatzen zaikela, ibiltzea iz, Bueno, ibil nintzen aspaldi saiatzen reposteria pixkatiten, baino... Bai, Olako masak fermenta bardanean eta olako gauzakin... oso simple, porque legamia daka, baina gero fermentazio oso motxa matio eta ja sartaian jartzen deu zuzen, ikusiko zu, fin-fina jarriko deu, eta txukun ateakoa. Osea, gozo gintzatan guztu zaizu, Ibilizea gozo gintzai ematen, Bai, bueno, txikitatik beti amakin ditugula postre bastante eta nire bai hasi nintzen. Ikusi nunean ja pixka nik ere banekila defendatzen sukaldian o baneukala anibiltzea, beha ikusi hori hasi nintzen laguntzen, eta gero ja ni hasi nintzen bakarrik egiten. Ona. Bueno, hemen dana ikusi zu, xamurrak, bai hankak, bai urdalia, belarrie, bai, behitu zesik gauza ona. Zeitxura. Kolore bat hartu ikonek, Oso ona. Oso ona.
Bueno, eta hi unai, ze adinakin hasitzen robotan historio honekin makinatzen? Ba, adinekin naiz goatzen, baino da, laugarren mailan. Laugarren mailan? Bai, laugarren mailan ja... Oso gaztetxo. Robotidako, ez baina unibertsitatean, Ah, bale, bai. bale. Orduan ja robotidako asignaturakin hasi nintzen, kontrolakin, Bai. eta hornen bilen klasetan, eta derrepente esantzian, oain zuzendari adianak, Igor eta Helenak, esantziaten. Haizu, baldakazu gradua mailarako laneako ideiaiko zeo zer lotuta o zeo zer da, eta esan nien ezetz, esantziaten aber nahi nun robotikanin, eta baiet esan nien. Una, mutil fina izangoa, izatik, irakaslegiri aukeratzeko nahi aukeratzen zitzaten, baino erratza pasatzeko. Igual gertekaten besteik, ez dakit. Ez dakit. Ondo, eta ze ikasi zen duen, ze ikasketak indituzu hau aurre emateko? Bai, lehenengo inun, unibertsitate baino lehen, goimeako gradu bat, orokorrean programazioan da, plataforman izatean da programatzeko goimeako gradu bat, eta gero ja unibertsitatea jo nintzen, ingenieritza informatikoa egitea. Eta txikitatik bazen nukan orduan grina hori ja olako gauzekin, edo... Ez dakit informatikarako grina, baina bai bastante itzen izala txikitan, beti gauzak desmontatzen eta montatzen eta katxarreatzen da olako gauzakin, orduan bai txikitatik hasi nintzen bastante trastekin ibiltzen, eta gero adin pixka gehiagokin, ordenagailuakin, da gauza gehiago probatzen, da saltzeatzen beti. Ona, beti saltzen, ala, bai. Vale, oso ondo indek hori, guan ingoekenaek hemen oidek, baitu, ja, ingoitukenaek. Sortzi zatitxo, eta hemen utziko ditugu reposo txiki bat hartzen, eta reposo horrekin gero erresago lusatuko izkera, bale? Perfecto. Venga, oire kontu, eta nik hemen inbiarretena da, arbigara haue bota batzu barroa, eta patatak zuritu eta barroa sartu bai. Bueno, eta hor txikitan hainbeste gauzakin aurre eta atzean, asmakizunen bat atea dek, edo zerbait bakak esatek hau nik indakua dek? Asmakizunak egia esan gutxi. Nik uste gehiago asmakizuna baino aberiak igual. Aberiak. Bai, asmakizunak dianak igual ezin dira esan ez dira oso legala gauza pirateatzen o olakotan, baino bestela ez, gehien bat, gauza desmontatzean, gero nola montago ez jakin. Hori bai, desmontau errezitek, gero montau beste histori bai izatek, gero ja hasi nintzen adinakin baita ere montatzen. Ona. Baina hola asmakizuni gola, klaro esango nuke ez ez. Nere semiaredek ibezela hola nahiko moitua eta gustatzezago beti saltzeatzen ibiltzia gauzekin da hola, eta zahautzan jarri due zentro bat robotikana, eta oso nada, zeatikan bekizue, beti estres kolarak ematu kirola eta bestia, eta robotika zentro bat jarri du, eta oso guztua juten da bertara. Oso guztua, marabia, jarra. Lehenagotikan ikastea laguntzen du, nigoatzen naiz, iritsi nintzanean karrera, programazioa eta lehenagotikan jabanekin, eta horrek laguntza izuk ere etorkizunea behira, zehose ikasteko edo oinarri bat eukitzeak, eta harinago ikastea, ez? Eta gaina bihara munian bakigu, hauek presente ongo jala eta geho eta gehiago, eta biharko ditugula. Zuk esatezun bezala, askotan lan asko, ez teunlako nahin, beste batzutan gukitia garestia teatzealako, eta bestetan, baitu. Astelenetik igandea ditego lana, ez kobratzen, dana dakate bai. Ez dakik gauza gona da, no txarra, baina gertatzen nahi da. Hola behartuko dugu, ez da? Gauza gona txarra dazka, danetiraka bai. Hoi da, ikesan degena, bizitza hontan gauza danak sekateko gona, txarra. Hone, helduko zego, ez da? Hoi da. Ez dago beste erremidik. Ondo aiaiz. Hoi da, eta gaina indiko pixkat, azkenengo bukatzen genean aurrenengo hartuko eta berriro emango jau beste pixkat, bale? Eta ikutziko izkau, baina ondo etortzen dek, hilaranin, da gero berriro hartu zau. Reposo txiki horrekitezio lasaitzia eta erresago lusatuko jau. Bale, hemen ingoituten hadik hau puxketetan, arbigarak ebai, nik uste dana hau nahiko izango ditut. Hau, utziko jaten ben bastarrian, hauek uretatik pasako ditu garbituko ditut, eta barroa, baina lehen da bizi patatak gehiago tarratuko eta egiten. Eta, unai, gauza horietatik montatu eta ez tekena montatu, zein izan dekola oroitzapen bat, zeo zen liatu bala, esatek ez tekia telebizta, o ez tekia, o zeo zen desmontatu bala eta hangeatu bala betiako desmontatu eta... Igual, desmontatzen baino, gehiago izan zen garbitzen, igual, txirrinda garbitzen nintzela txikitan. Bai? Eta, nik uste nuen katian grasa, zikinka izan eta kendu inbertzala, ez zula behar. Eta garbitzen nintzen, eta derrepente, bueltaka, eskua pinoian, harrapauta. Zak, kristona berila. Bai, kristona berila,
Eta aita gerrita, ama gerrita, eta zein dezu, eta nigo doletan hor, eta, bueno, zein dezu, eta azkenian, puntutxo batzuk eman, eta azkenian ja konpondu, zan, bai. Katxisla, marregila esan katiakin, lehen. Guen ez da ikusten nahi beste jendeen bideo bastatan katia sartzen da katia. Txikitan beti ateatzen zan, katia atea zaitela, eta eskola bidean beti zion goizian, bat ema katia ateata. Eskua beti hola grasas beteta. Ai, ama, ona. Ba, nik edesmotatu, nik nik anaia askata marrurte atatzizkiena, eta hor du hor beti anaia rieju basekan motorra, rieju drak eta horri biltze ginen, kargula horiak atea eta zea, eta guk gehiago mekanikan, nahi robotikan, ja galdu diten hau. Ez da alde hondik. Ez da alde hondik. Geho bai, gauza asko, badibez gu guain obradoren dazkaure bai, fermentadora kontrolatuak, iten duela bai berua, bai hotza, eta hori edanak bai programatu berdia, eta gaur egune bai leno, ni hasi nitzanean izekokin, labia zan, temperatura eta denbora. Bai, eta listo. Eta guain bai dazkaula, bai, garritula zait. Goain bai dazkaula, labiak programatuta, segun ze laberatu berdeken, baina sartzen duzu barruan, da orduan emango dio, hasieran bakarrik berua azpitikan, gero aiziateako zaio 15 minutura, gero bukaeran tirua irikiko da lehortzeko produktua, eta dana programatuta da. Automatikoa dana. Bai, automatikoa da dana. Hala da. Aurrera pena, ez? Hoi hona da, ez? Bai, hona da. Zentzu hortan. Gu adibez, betu, okinak, leno horregatik jute zian betik gaueko 12 lanea. Masak iten azte zian, eta lagazte zuen dana prestauta fermentatzen, goizian egosten azteko. Ba, gaur egun gugiten dugu, biharko ogi dana gaur ite dugu. Eta esan dako fermentadora kontrolada horietan sartzen dugu. Sartzen dugu barruan, eta hotzian dago. Baina gaueko 12an epeltzen hasten da. Orduan, gu iristeako 4-5 aldea, ja dago, ogila arrotuta eta labiak berotuta. Maravilla. Venga, hasi lamen, hasi, eman eurra. Trapua oleontxo hortan. Bai, hemen dakakiria, Bale. Hori. Kostaz ikusi, mina esker. Azai. Ondo. Zer dekik adibes gehien kostatu zeikena programazio gehien... o ilusio gehien emindikena, oseola berezia. Gehien kostau, guaina gira adibidez saiatzen Pepper bihurtzen ipuin kontrolari batian. Bai? Orduan, horrek badauka behar lana ere, horrek egin, azken finean ipuinak edo kontatzeko emozioak adirazi behar dira, oso espresiboa izan behar da, eta robotak badauzka bere mugak, ez dauka aho bat ola mugitzeko, begiak ez asko ere mugitzen, gehien badaukana da kolorea aldatzea, edo ahotsen entonazioa eta abiadura aldatzea, eta holako gauzak. Orduan, bueno, emozio puntu hori ematea eta gaitasun hori ematea izaigu kostatzen, baino... Bai, izate txirrik itxarra. Bai, hori da, baino lortzen degunean, politia zengoa ikusteko. Eta zu esaten zuna, zera garrantzitsua da, espresioak, ez da, eskukin, hori da. Ez dakizu hau da, o triste, o posik, o bestia, eta azkenean beti dago berri. Hortarako adibidez... Badaude pertsona batzuko ladianak, bai, eh? Bai, badaude bastante. Txakurra hiltzakola o premio bat irezikera eta arpegi berdina egin. Hoi da. Robota zela. Bai. Egiten duguna da hori, ahotsan entonazioa aldatu, edo baita ere begian koloriak, o olakoa. Bai, pixka gorritu, begiak, hori da, bai, bere gorputz espresioa, ez hori igual gehiago lantzen dugu, ze gaitasun gehiago dauka gorputza mugitzeko, orduan hori. Igual goibelo triste balin badago, pixka burumak ur jartzia, hori da, posi dagonia, pixka dola arro jarri, hori da. Hori badauka guitia. Bai, arrotuta, bai, gaur arro da, bai, arpixka tonto da, bai. Bueno, hemen txe, hau martxan dakau, hemen opiltxo hauek geho pixka gehiago estiratuko ditugu eta markatuko deu, hemen batzu txikitu eta bestia prejitu, geho falta zaigu, ospin olioa itia. Eta Peper hemen utzi dugu azuta, aspertuta altzaude, Peper? Sekula ere, ez dakit zer den aspertzea. Ez dakit zer den aspertzea honek, Ona. Bueno, eta Peper, ipun kontalaria badakit bilakatzen nahi zehala, baina poesia kontatzeko gaizea, Peper? Ez, baino erremak osatu ditzaket. Adibidez, zure izena da Joseba Arginano, eta gatta tartari botatzen diot parmesano. Ia ezi celebri, Bueno, eta herrimarekin nola aurkeztuko ezen duen urrengo erreportaia? Zenemenak potxak, baina nik nahiago ditutuko kotxak. Ia ezi celebri, nik bai, baina potxak gauza erraituk, eta guagoaz gazteizea, ikustea, potxak. Oazen bertara. Kaixo, gaur Gasteizen gaude, Sonia Josu Talierne gara eta gastrogune esperientzia gastronomikoa aurkeztuko dizuegu.
Gastrogune barruan gaude, hemen esperientzia gastronomikoak antolatzen dira. Sonia Fuenteek ireki zuen, duela urte terdi, gutxi gora bera, eta ireki zuen nahizuelako leku lasaiago bat. Antolatzen dira pintxo tailerrak, ardo dastatzeak, eta badago zuzenduta talde handientzat. Bezeroak hitzordua hartzen dute, Soniarekin, eta antolatzen dute zenbat pertsona diren, menua, dana. Eta egunean badago hemen sukaldari bat, Ainhoa González, ikusten duzu nola prestatzen den sukaldea, ze sukalde irekia da. Bueno, proiektua ezagutu duzu eta orain goazen Josurekin errezeta bat prestatzera. Gaurko platerrak potzak foarekin izango dira, eta nola gastrogunen saiatzen gara gure produktuak Euskal Herrikoak izatea, platerra honetan 4 herrialdeetako produktuak izango ditugu. Ibarrako piparrak, Nafarroako potzak, iparraldeko foa eta Arabako piperrak eta tipula. Gure lehenengo pausua izango da barazkiak mostea. Iaz eman ziguten sari bat, Arabako Merkataritza Federaziotik, proiektu berritzaile bat izateagatik. Azken finean badaukagu Toloño Taberna, daukagu gastrogune eta baita ere daukagu denda gourmet moduko bat, Toloño Selekzion izenekoa. Eta bueno, ilusio handia egin zigun. Baditugu barazkiak prestauta, jarriko ditugu pizka bat egiten. Josu daukagu normalean gurekin Toloño Tabernan sukaldatzen, baina bueno, gastroguneko sukaldaria ez dagoenean, beratortzen da ona. Eta sukaldaritza oso ezberdina da. Azken finean hemen bezeroarekin gertutasun asko dago. Sukaldea hemen irekia da eta sukaldaria ikusten dute denbora osoan. Eta bueno, hori sukaldariarentzat polita da. Potzak egiten ari dira, foa plantzan jarriko dugu. Eta bueno, egiten diren bitartean, kontatuko dizuet, kapotarrak datozenean, adibidez japoniarrak esan ziguten asko gustatu zitzaiela, mariskoa, Zumaiako berdela, ekarri genuen egun horretan, eta bueno, oso pozik jun ziren. Prest daukagu dana eta enplatatuko dugu orain. Baditugu potzak prestauta, eta bueno, ezagutu duzue gastrogune proiektua, nahi baduzue esperientzia gastronomiko bat izan, hemen gaude, Gasteizen. Eskerrik asko. Agur! Aupa irukote, oidekoi potxa geharrak, Onak, bai, onak. Jode, gaina, foa puxietakin, hori beti ondo tortzek, Bai. Hori bai. Regimen malin bazaute foa txiki hartu, eta potxak nahi aina. Bueno, lagunak, horrela jarraitu, eta gurean jarraitu behar. Betu, hemen dazkau, ja, potxak itxura eharra hartzen, Patata ia samurtu zaigu, beste 5 minutuan listo ukiko deu. Ingo deuna da, nik unguna izauek hemen di pasatzen, markatzen. Gero, markatuta usteko lagungarri bezala, esan duen bezala, eta opiltxo hauek bai pasatuko ditut sartagitikan, bale? Eta, zukungo zea emulsioa prestatzen. Ateako zuen mendikare bai, baratzuria lepare bat. Ospina txorrota txiki bat, ziapia ia dana, estilla ia dana, eta olioakin emulsioa. Eta gero, bai, emartorria eta tipulina adarra, ja, xaetuta botako dugu bukaeran, bale? Osando. Emango izkia gorea pare bat, noie garrapatzeko, bale? Eta baratzuria garbitu inbiarko, azalak endo, bale? Bueno, esan dako hemen, ingo jotena da honei. Pizka txitxe igo. Batekin nahiko? Bai, bat bota jo, nahiko. Batek emango zio ja bisitasuna, zake ondo gelditukoak. Bueno, eta zuek, zenbaten artean kudeatzen dezue robota? Zeintzuk zaudete hau dana, nun, zeintzuk, nola? Bale. Gu gaude Donostien bertan, informatikako fakultadian. Bale. Eta erresai taldeko bat, roboti bat eta sistema autonomoen ikerketa taldia. Bale. Eta robotakin propio ibiltzen gara, lana arabera, 3-4-5 pertsona. Eta gero beste batzu dedikatzen dira, beste lan batzutara. Adiemen artifizialakin eta beste motako lan batzuk itea, diferentiak, edozein lan mota. Eta hori zek, geramatei zuen gelara, eta zuen gelako danon robot bai, jostaiua, eta nola kudeatzen dezu? Taldeka jartzen zeate, o nola iten dezu? Ez, hau dia ja, gu lanian, txaninago doktore gotza egiten, orduan nago aldi berrian ikasten, eta lanian, bi gauzak dira oso menos batian. Honekin lan egiten dek, eta gero ikasi hori da, baina ez daude igual hogei ikasle robot honekin, ni bakarrik nago.
Zu bakarrikan, Bueno, justo momentu hontan, ni hain ez nire tesia egiten, eta ez dago beste pertsonaik edo hau erabiltzen. Vale. Orduan, baina hasiko da ikasle bada, baina oain arte ni egon naiz. Vale. Orduan, hoxe, iten deguna da taldeak edo erosten du, ez? Taldea da robotaren jabia, eta proiektu diferenten arabera, diru poltsa bat daukazu edo, holako zerbait erosteko. Vale. Orduan, gure kasuan, hola erosi izan Pepper, eta hori, taldiana da, eta nik erabiltzen mototan, baina. Pepper bateko honek. Esate izu eze malillo, no? Honek guztiet, 20.000 inguru diala. 20.000 inguru? 20.000 euro inguru, bai. Vale, guztien dian gio, baliko ziala eta dana, Bueno, 20.000 kotxe bat bezala. Bueno, baina, robotan arabera. Aurren nengo kotxeak bai asko balioko zuen bere garaia, ezta? Hoi da, azken finean, hori, oain robota beuk prezio egiteak baina pixkana, antzeko egiten badin baina, jungo dia geisten, edo depende baita ezkaten gaitasuna arabera. Gero eta gaitasun gehiago, garestioak izango dia, gero eta zenbat produzitzeuen, zenbat batea, eta bar, ezta? Hori da. Bueno, eta unai, beste proiektun bat baldakak esku artean, unaikoak ikasten da ordena horiak inda, ordena robotak inda historiak. Bueno, momentu hontan, lan atletikan, hori da nire proiektu nagusia, eta gero ja, nire kabuz ja, kirola itea, beste gozak, baino... Kirolaria ize bai. Robotekin printzipioz, hau egiten deguna. Vale. Kirola, ze kirolite ditu, ze gustatzen egitea? Etxian pixka danetik. Lehenengo, ez dakit, hasi nintzen pandemian eta indara lantzeko, anila batzuk jarri nituen etxean, kaiola lantzeko batian, eta horrekin egintzen naiz. Eta gero ere, korrika, o hastia mehurten izte bai eskala da egitea rokodromoa, o pixka danetik. Ikustezai indartxua, hola, ondo. Eta gaina robotakin lan egiteikenak, gio hainbeste ordena horian da esei, eta tetekeo zeo zein behar, ez da? Bai, bestela egon guztien hola esei eta honezkeo, dana sobaldak aurrak ajuten dira, eta hola enkor bat okupatze zu, eta bai, muitu morda pixkat. Hala, ondo aiaiz. Bueno, hauek jau piltxoak ere boten goxiat, Ikin ditugu piltxo hauek, Meila botako eskia borrela. Txak. Eta txak, vuelta eta vuelta. Kusi ezu hemen, belarrik eta hola ja sartaian pasata, Zerami zauta, ez? Izton itxura. Ze pinta. Izton itxura. Hemen botako eskio, a ber, zemat opiltxo sartze zeigun hemen. Ospina dana ez, pixkat? Txorrota txiki bat, nahiko nahuze. Osondo. Hori, eta guain olilua bai, bota bildur. Ikikusi, batzuk iten due, bota zen jun olilua eta birrintzen jun, bestatuko olilua dana bota, eta baina, hori zure kontu. Eta pixkana jun. Guztiak kontrolatzekela. Hau ja ez da egiteztea nire fuertea ez ere. Eta doktoretza bukatzeko zenba denbora gelditzen zaik? Da azkenengo urtean zaude? Praktiketan esan dezu zaudela? Lanian ebai? Bai, oain 3. urtean nago. Eta normalian, 3 urte, 4 urte hortxe ibiltzen dira. Orduan, aurtengo urtea eta urrungoan hasiera, o 3 erdin, 4 niteko asmoa dauka, eta orduan, azkeneko txampan. Eta bakizu ja zein hori bukatzian, bakazu ja esku artean zerbait, edo... Aukera balin badago eta sortzen balin bada, fakultatean bertan galditu irakasle modun, irakasle bezala. Eta aldi berian baitere ikertzen. Balin bada, posible bada, bai. Eta bestela, non baita ez bilatu, bai. Oida, ez da planik inda. Hori ondo esate, plan gehiagi ezin, eta datorren nahi heldu, ez da? Ondo. Bueno, hemen txe. Honei beste vuelta temango jot. Txoixo hauek eta egin da azkaula igual ateen goitut. Hemen ni ustet. Botxatxe jartzeko hemen. Eta noiz baita okurritu zaikiri robot bat itia. Esatek, venga, robot bat iten jarriko nauk. Hombre. Honen galerak ikusita, esatek, venga, hariko betingo jat. Nahiko nuke, baina maila hontan ez. Igual ez txikiagoa o simpleagoa, mai gainean eukitzeko gauza txikitxoagoa da, baina hau iteko jende asko biara, talde handi bat behar da, eta dirua, bai, azken finean gauza asko behar dira. Aukera izango banu, igual, baina hola errealista izan da, momentuz ez, zer ikusten. Etorritzen ba, etorriko, baina guaingoz, zauden egiten, ez da? Oida. Ondo zio. Bueno, hauek ere gutxiko ditut, bale? Ni hauek esateko, hau pekatua da, baina esate, pekatua da ez jatia. Oida horrena. Ni amorratua naure, bai. Amorratua, lau aldetatik emango jo, pixka kurruzkari edatu da dira, eta hanka haueke bai, ze gauza gozu. Eta belarria, bai. Belarria, bai. Hemen indetena da, betu tako bat iteko, hau ingoetan atxikitu, eta tako, haulako ogitarte baten gainean jarko, ja. Bai, muzik joazten, ikusten zuen piltxuak, jarra itxura. Ikindako haituk, opila hauek, Bueno. Laguna, Josene inbiarko, Josene esango imenga. Kasi zendun Josebakin, dagoen zozida dian edo etxian. Inorri ez. Azken bolan ez gaude gehiagi sukaldatzen nahi, Ez, Ez, hasi ginean, hasieran bai gazte ginean da motivazioakin, baina oain ja
erostasuna guaz. Osea, eroso egitea dana, bai. Osea, nahi deguna da iritsi, afaldu, ez du inorrek ezerrei nahi, en plan komodon, hoi da. Ze biziaiz, bikotian, etxian, familiekin, bakarrik, nola biziaiz? Ba, gurasoekin bizi naiz. Gurasoekin biziaiz, hoi da. vale. Momentuz, Donostien zaila da guatxetik jutia, así que aukera suertatzean, muituko naiz, baina momentuz, gurasoekin, bai. Ondo, bai pena, egia esan nire bai zautza, bueno, Donostin arazo antzeko eukizuen nik esatea, beti zorionez aitak nahi txitxo bat lagazin da hortxe nago, baino lagunak erdila askat aian, bestiak Zumaian, bestiak Orillon. Bai, imposible da. Moldatu inber. Bai. Hau ez dakit ondo nastu da, no ez? Bastante potoloa dago eta ez dakit oso ondo nastu da. Ezin hobe, kistu ditxura zika, guen ningo ekena dek. Martorria, baldak izaten martorria, zilantrua. Vale. Zilantro txikitu, bota eta tipulina darra ere, vale? Nik hemen bakarri falta zaita azkenengo aldia markatzia, eta hor dazkau txerriko guztik markatuta, hemen dazkau piltxuak prestatuta, haber nun jartzeten niko piltxo hori. Zema jarriko jot? Platetxo txiki batean jarriko. Eta gizemat... Bildurri gabe, bota, bildurri gabe. Ta, hori pikatu eta barroa bota, vale? Venga. Honei, beste vuelta bat emango jo. Eta bueno, hemen pentsatzen dut, zu esan dezu frantzikoa dala, gero japonesako nun esan dezu erosi zutela. Bai, japonesak. Ze herrialde da aurreatuena di joana? Asiatiko bai japonesak eta bai dia gure aurretik handi joaz historia hauekin? Nik uste dut, bai, azken finean, igualez konkretuki garatzen edo robotak edo lantzean, baina bai beraien gizartean onartuagoa daudela edo beto ikusia daudela ez diela enbeste reparo ematen robotak egotzeko erabiltzea. En cambio hemen pixka bildurra diegu, ez dugu nahi guri lan eta gauzak entzia eta ez dira enbeste erabiltzen, baina bai. Supermerkatutan ja zukun bertzea egitea, takian ez da oinorre. Ja, pixkana hasira, bai. Nola da, autopistan jute zinean nian guain makinak bestik ez daude, ez da? Hoi da. Azken finean pixkana, norbait sartu nahi balien baretu sartuko dira. Eta gure artean ibiliko dira, eta egongo dira, eta ahi gau nartzen pixkana. Zuzte eta gehiago egongo dira, hemen bai onartzen nahi gala pixkanaka danok? Bueno, puntu batera arte, bai, ez gira ere iritsiko la inkomodo egotean ikuste, oza, ez dira sartuko la de golpe, orduan, bueno, depende zea biadok esatzen dian, eta zema sartzen dian, Claro, erabilia, dana bezala bizita, no? Erabilia on bat emanez, ez da? Hoi da, daneako aldain, ondo erabili, o gaizki erabili. Ondo erabiltzen balin badeu, problemik ez. Dudik gabe, hori da, eta esan dezuen bezala askotan, lanak entzeigue, baina beste alde batetik lan asko aurrezte igue ere, bai, ez da? Hori da. Eta orduan, ekilibrioa bilatu behar, bizitan danaian bezala, ez da? Gure lan postuak entzen ez duten bitartian, nahi dugu. Ja, gure ikusten degunean areskoan dagoela, ez dugu nahi. Bestian ikusten degunean, ez zaigoen bestela jola, ez da? Nekatxez lamar. Ai, ama. Bueno, hemen txe ikusi, nik aldozito gustatzen zaizkit, Babarrunak, Ik se gustatzen zaiz, hola, nahiko espesito o kaldosito? Nik jago nahiz espesito. Espesito? Bai, nahi jago ditut. Bueno, hemen ningo jatena ordu niretzako pixka prestateko jat. Ni arren izo, vale? Lasai, ez. Hola, vale, hemen dakau. Iepa, babarrun katiluka eharra. Hemen dakau, txerrikik lagungarri bezala. Bueno, hemen txedazkago piltxuak, ingoitugu pare bat prestatu, presentatzeko jendea ikusteko nola ingo gendun, eta gero gainuntzeko bako bilok gango eski jau nahi. Bilok eta hemen baso baten bake jore harrapatuko zigukena, Beitu, a ber, hau, kenduko eten mendikan, hau ere bai, eta hemen. Hartu labantxua, ireki, eharra inberdiuna hemeni. Zer, ez dago berua? Epela, gaina usaituzak, ibota joken baratzuriakin da bestia, Oso na. Kiztona, orduan hemen, guain ingo deuna da. Goiatxo bat hartu, hemen dago urda espikoa belarria eta paparra. Danan aztu, horrela, hartu goiadaka bat eharra. Bete. Beste pixkate bai, eta geho, honekin ja, azkenengo historia, hemen golpe bat sartu honena, eta hori izango zen, opiltxo bat. Hola. Arra bokagoa, Bueno, itxea bigarren guan bila, ondo. Bai. Bueno, ahi gaitu saioa bukatzen, Pepe Rosso txintxo onde gorre, Bai, lasai. Ondo. A ber, hemen txesartuko zeta hauek, hau dekau bizilua, haure, ondo dao, holako baton bi jateko, amarrez, Egunan arabera. Egunan arabera, hoi, dekio kirolazko imerbaek eman eurra. Bueno, jarriko zigo hemen horrela. Eharra indekena hemen maionez hau, Zona. Probako dugu gero. Ki pintaka, esaten dut bezala. Bai.
Ona, bueno, hemen txein berdeuna hau, guain, txukuntzen jarri. Bai. Bueno, Unai, azteko tamen, eskerrik asko tortzegatik, eskerrik asko eguntzatik gire lanak, plazerra handi bat izan dek, gire zautzia. Eta Piper, basekiu, bakila, txiste kontatzen, bakila, azarretzen pixkat. Dantza egiten badaki, zemuz bukatzen badago gorko saioa dantza egiten. Bueno, nire gatik ondo, aberregotan, Peperren nahi duen. Peper, ze musika gustatzen zaizu, ze dantza erritmo dazkizu? Niri Paloma San Basilioesko gustatzen zait. San Basilio, txantxa bat izango gai, ezta? Beste zerbait, mesedez, zeuze, hola, moitua A ver, guazen tokilla ematea dantza egiteko, a ber zeiten digun. A ver, guazen, iebe. A ver. A ver, hortxe, zeiten digun. Open Gangnam Style. Artista! Ona. Wop! Koreanoa alde gau. Abestia, bai? Robota, doña abestia, bai? Nausia, esan do. Bueno. Ondo urte askotako, jauna. Esan dakoa, mil esker eta lagunak, bihar arte hemen izango gea beste errezeta batekin eta beste pertsonai interesgarri batekin. Adio, pelaño.